Kaixo, gu Lideta Ingerea eta bideotutorial honetan ikasi dugu nola egin hizkuntzan kaxa bat. Hau izango litzateke amaierako produktua eta gure kasuan ikasiko dugu gorputzeko atalak euskeraz kaxa honekin. Baina Lide, nola erabiltzen da? Lehenengo hutsunean 20 txartel daude. Orduan, lehenengo egunean txartel bat hartuko dut eta saiatu behar naiz asmatzen nola esaten den argazkia euskeraz. Orduan, nik adibidez esango dut ilea. Ondo dagoenez, hurrengo hutsunera sartuko dut. Baina adibidez, txartel bat hartzen badut, hau adibidez, eta esaten badut sudurra, gaizki dagoenez, lehenengo hutsuneko txartelen atzean utziko dut. Eta prozesu hau jarraituko dugu txartel guztiak azkeneko hutsunean egon arte. Eta momentu honetan, euskaraz jakingo ditugu gorputzeko atal guztiak. Gu Jun eta Iraia gara, eta Iraia, zer gai lantzen dira kutxa honen bidez? Gure kasuan, kaxa honekin euskara sustatuko dugu, baina egia esan da, edozein hizkuntza sustatu daiteke. Gainera, kutxa honetan erabiltugun materialak denak birziklatuak dira, orduan, birziklapena sustatu egin dugu. Hauek dira kutxa egiteko erabiliko ditugun materialak. 6 kutxa txiki, guraizeak, kola, forratzeko papera, berniza eta pintzel bat. Eta txartelak egiteko material hauek behar ditugu. 20 kartulinezko txartel, arkatz bat eta margo pila bat. Beraz, has gaitezen. Lehenengo, 6 kutxak itxatxi eta forratuko ditugu gehien gustatzen zaigun paperarekin. Primeran gelditu da. Eta orain, barnizatzera! Azkeneko pausoa txartelak egite izango da. Pauso hau nahiko lan nekaza da, baina ez izan alferra. Eta orain, dibertigarriena dator. Jolastea! Ea lehenengo txartela asmatzen dudan. Ilea? Bai, asmatu dut! Hurrengo hutsunean sartuko dut. Ea bigarren txartela. Hau zer da, bekaina? Aiene, ze leloa. Ez dut asmatu. Beno, hurrengoan hobeto egingo dut, ziur nago.